Frantzian eta Bretanian jokatzen ari den munduko kopa azken txampan sartu da. Gaur eta bihar jokatuko dira finalerdiak eta argituko dugu zein bi selekziok jokatuko duten igandean Parisen finala handia. Bi finalerdi erakargarri ditugu aurretik, gaur lehenbizikoa, ziurrenik txapelketa osoan zehar almen fisiko handiena erakutsi duten bi taldeek jokatuko dute, Estatu Batuakek eta Inglaterrak. Aurkari bat balima dago Estatu Batuak estu hartu dezakeena, hori Inglaterra da, batez ere aipatu dugunagatik, ez? Duen almen fisikoagatik eta txapelketa osoan zehar erakusten ari den irudi sendoagatik. Txapelketa osoan gol bakarra sartu du eta erasoan ere bikain ari da. White, Parrish eta Lucy Bronzen ekarpenari esker. Bronzek eta Parrishek sekulako almena erakusten ari dira eskuin hegaletik, bertatik eraso emari handia sortuz eta Whitek erakutsi zuen aurreko partidan golak egiteko sen horri eutsi egin diola. Ameriketako estatuatuak berriz esan dezakegun azken bi partidetan edo bi kanporaketetan nahiko estu ibili dela, baina ez dezagun astu almen handia duela eta ziurrenik favorito argiena dela txapelketa irabazteko. Eta beste finalerdia bihar izango da, Herbeerek eta Suediak jokatuko dute. Ziurrenik ez da horren finalerdi erakargarria izango, baina kontutan hartu behar dugu izan daitekela, ezta, batetik Herbeerak egungo Europako txapelduna delako eta bestetik Suedia txapeldun orde olimpikoa delako, ezta, eta bi taldeak finalerdietara iritsiz aukera izugarria izan dezaketelako finalera iritsi eta tituloa irabazteko. Bi estilo oso ezberdin izango ditugu kasu honetan aurrez aurre, batetik Herbeereak, ezta, oso joku zuzena eta erakargarria egiten duena, baloi jabetza oinarri hartuta, eta bestetik Suedia izango dugu, ezta. Suediak askoz joko eraginkorragoa egiten du, behar bada ez horren ikusgarria ikuslearentzat, baina oso emaitza onak eman dizkionak txapelketan zehar, ezta, eta ziurrenik ez ustean aukera eman diona finalerdietan egoteko. Bi estiloien borroka ikusiko dugu eta ea zein estilo gaiendu daiteken, ezta, bakoitzak hor borroka bat izango du eta bere estiloa ezarri dezakeen taldeak asko izango du irabazita biharko finalerdi horretan.